Adimen artifiziala, euskara eta kazetaritza, arriskuak eta aukerak, naiz irratia. Proiektu hau Europar Batasunak finantzatzen du Next Generation EU programaren bidez berreskuratze eraldaketa eta erresilientzia planaren barruan. Zuzenean ikusten ari zaretenei ere, arratsaldeko 7 dira, ongi etorri naiz irratira. Iraia Kamara naiz eta gaurkoan, entzun berri dugun moduan, bestelako gai bati helduko diogu, gaurkoan irratiko ginetara mailinguru berezi bat ekarri dugu izenburu honekin, euskara eta adimen artifiziala aukera da ala mehatxua da. Digitalizazioak etenik gabeko aldaketak ekarri ditu bizitzaren arlo guztietara eta aldaketa horiek mantsotu ez gero eta azkarrago garatzen ari dira, aldiro paradigma berriak sortarazten ditu eta batzuetan garaiz beste batan nahi baina beranduago horietara egokitzea edo horiei zukua ateratzea dagokigu denoi. Kazetaritzaren eremutik nagusiki euskararen eta adimen artifizialaren arteko harremanari begiratu behar diogu gaurkoan eta horretarako Aitzo Lastigarraga gonbidatu dugu mailinguru honetara, informatikaria da bera eta orai NLP zentroko koordinatzailea. Naiara Perez ere gurean daukagu, hizkuntzaren prozesamenduan doktorea da eta hitz zentroko eta isataldeko ikerlaria. Eta baita Mikel Urdangarin ere, entzule askok ezagutuko dutena irrati honetan bere hautsa ezaguna zaigulakoia da. Gaur 8 adimen artifizialaren inguruko seria koordinatu du eta naizen hizkuntza estrategiari buruzko lantaldeko kidea da. Arratsaldeon hiruoi. Arratsaldeon. Estelo txati. Kaixo, azaldan. Testuinguru periodistiko batean kokatu dugunez gaia, titular gixara eskatuko dizuet lehen hitz bat, edo gogo eta labur bat, mailinguru honen izenburuari erreferentzia eginda, eta hori da, euskararentzat zer dakartza adimen artifizialak aukera ala mehatxua? Nik esango nuke azkar erantzunez bilak, bai? Baina nolabait aukera bihurtzeak gure esku dagola. Arrisku bihurtuko da baldin eta adimen artifizialean ez badukagu parte hartze aktiborik eta besteen esku uzten badegu. Nik gauza bera esango nuke, tresna berri guztia bezala pixkat beldurra edo eman dezakela ulertzen dut, baina beti daude aukerak erre hor eta gure eskuetan dago ondo edo gaizki erabiltzea, ez? Bai, ni beraien hildotik uste dute aukera batzuk eskaintzen ditula, zalantza izpirik gabe, euskaraz eduki testu gehiago sortzeko, euskara gaitasuna hobetzeko, bai idazleen edo kazetarien kasuan eta baita irakurleen kasuan ere, baina, bistakoa da, hemen aipatzen zen bezala, gakoetako badela noren esku dauden gailu horiek, ez? Adimen artifiziala funtsean da adimen kolektiboa, gaur egun arazoa adimen kolektibo hori eredu nagusiek era pribatu eta pribatizatzaile batean baliatzen dutela eta horrek arriskua dakar besteak beste nagusi diren hizkuntza, joera eta logika batzuk reproduzitu eta nagusi arazteko eta horren aurrean uste eta zuzen ere erronka dela adimen kolektibo hori nola baliatuko dugun gure neurriko tresnen bitartez euskararen eta kazetaritza kritikoaren alde. Mikel, zurekin hasiko naiz, lehenbizi gaurkoa, zergatik eta zertarako antolatu dugun azaltzeko eskatu behar dizut horrela lehen sarrera gisa. Bai, izenburuak berak dioen bezala euskararen eta adimen artifizialaren arteko harreman hori landu nahi izan dugu, eta horren baitan, orain jada hasi gara xehetzen, ze arrisku eta mehatxu dauden, baina baita ere ze potentzial eta ze aukera dauden, ez. Bi gai potolo dira, bere horretan bakoitzak mailinguru propio bat ere merezi luke, baina guk batera landu nahi izan ditugu eta ez da kasualitatea. Zergatik landu ditugu batera, zergatik landu nahi ditugu batera? Guztiz lotuta daudelako oinarritik, ez? Adimen artifizialari dagokionean, adimen artifiziala, 1950ko hamarkadan abiatzen da, eta gaur egungo ereduei dagokionean, eta gero Naiara Perezek eta Aitzo Lastigarragak hobeto azalduko dute, baina hizkuntza ereduetan oinarritutako adimen artifizialaz ari gara gaur egun. Hau da, large language processing dalako ereduaz, ezta? Beraz, hizkuntza ereduetan oinarritutako adimen artifizialak balin badira, definizioz hizkuntza zeharlerroko auzi bat da eta hizkuntzak bete-betean zeharkatzen du adimen artifizialaren auzia. Eta beste alde batetik, jada askotan aipatzen dugun bezala, bistakoa da adimen artifiziala fenomeno politiko, sozial, ekonomiko, kultural eta tartean linguistiko disruptibo bat dela
eta bizitzako esparru oro hankaz gora jartzen ari dela, onerako edo txarrerako, eta horrek ezinbestean euskararen biziberritze prozesua ere bete-betean zeharkatuko du, eta euskararen bueltako gogoetak eta estrategiak beste hainbat aldagai ere aintzat hartuta jakina, baina adimen artifizialaren ertz hori kontutan hartuta ere garatu beharko dira. Naizen kasuan aspaldidanik landu ditugu bi gai horiek, batzuetan era berezituago batean, beste batzuetan elkarrekin, eta halako mahai inguruen bitartez, gure helburua da gogoeta horretan sakontzea, egiten ari garen eta garatzen ari garen zenbait proiektu azaltzea, eta jakina adituak eta arituak diren kideak entzutea. Askotan, azten balin bazaigu ere, Euskal Herrian bertan, sekulako lana egiten ari delako, bai ikerkuntza mailan, baina baita praxian, hau da, praktikan, proiektu zehatzen garapenean ere, eta gure ustez, herri bezala aurrera egingo balin badugu, eta proiektu komunikatibo bezala erronka honi helduko balin badiogu, ezinbestekoa da, aditu eta arituak ere entzutea eta elkarlanean aritzea. Horra aipatu dituzu naizen proiektu batzuk aurrera eramaten ari zaretera, dagoeneko bide bat egiten ari da adimen artifizialaren bidean, hor ez dakit zuk gehiago sakonduko duzu. Bai, nik orain titularrak botako ditut. Alde batetik, teorikoki ari gara lantzen, proiektu komunikatibo bat garen neurrian, kazetaritza egitasmo bat garen neurrian, ezinbestean adimen artifizialari ikuspegi kritiko eta propio batetik, baina heldu behar diogu, esan dugun bezala, besteak beste, herri hontan gertatzen den hori azaltzea degulako helmuga, eta ezinbestean adimen artifiziala bete-betean zeharkatzen gaituen auzi bat delako, ez? Eta hor dugu, horren adibide gisa, naizen dugun atari berezia, gaur 8 orain dela gutxi serie bat egin dugu gizatasunaren eta adimen artifizialaren arteko harreman korapilatsu hori pentsatzeko, eta beste hainbat lanketa teoriko egiten ari dira, ez? Eta praktikoki ere, ari gara lantzen, honek besteak beste gu ere blaitzen gaituelako, eta kazetaritza egitasmo ezberdinak ere baldintzatzen dituelako, ez? Eta hor, guk askotan esaten dugu, ez? Askotan hizkuntzari dagokionan esate baterako, ez? Askotan katramilatzen gara, ea gailu hauek, teknologia multzo hauek, euskararentzat onak edo txarrak diren. Gure ustez, funtsezko eztabaida hori, baina hori baino funtsezkoagoa da planteatzea nola baliatuko ditugun teknologia hauek euskararen biziberritzearen alde, kazetaritza kritiko bat egiteko, eta beste. Gure ustez hor dago fokoa eta horretan ari gara aleginean, ez? Aditu ezberdinek behin eta berriz azpimarratzen dute bi elementu gakoak direla auzi hori pentsatzerakoan. Alde batetik oso garrantzitsua dela teknologia horiek nola diseinatzen diren eta nola garatzen diren, diseinu hori ez delako neutroa izaten eta horrek interes batzuei eta logika batzuei erantzuten diolako, eta beste alde batetik oso garrantzitsua dela teknologia horien implementazioan ze auto egiten diren, ze erabaki, ze estrategia, ze irizpideren baitan egiten den implementazio hori dana. Eta guain zuen ere bikarri horiek ari gara lantzen aldi berean. Alde batetik proiektu propioa garatzen ari gara, eta gero gaur xeetu eta zalduko ditugu. Digitalizazio eta adimen artifizialiko estatu idazkaritzaren eta Next Generation funtsen diru laguntza bat lortu dugu, eta horren bitartez, besteak beste horrek lagunduta, momentu honetan 4 proiektu ditugu martxan, alde batetik itzultzailea, beste alde batetik korpus espezifikoa, RAG sistema eta transkribatzailea, lasai, gero azalduko ditugu hobeto, eta beste alde batetik, bain zuzen ere, implementazio hori, esan dugun bezala, euskararen biziberritzaren ikuspegitik eraginkorra izan dadin, eta besteak beste, hizkuntza estrategia eraginkor bati erantzun diezaion, ari gara estrategia hori dana pentsatzen, eta horren irizpideak kolektiboki definitzen. Hurrengo tarte honetan horra aipatu dituzu termino batzuk, baina hitz egingo ditugunak ondo ulertzeko sarrerako azalpen bat eskatuko dizue eta hitzoletan aiara, ze kasu honetan entzuleek uler dezaten azaldu iguzu zertaz ari garen natural language processing aipatzen dugunean edo hizkuntza eredu handiak aipatzen ditugunean. Vale. Mikelek bere sarreran oso ondo esan du adimen artifiziala ez dela guaingoa, bai? 50. hamarkadan eman zitzaion alor bezala hasiera, eta, helburu garbi batekin, ez da? Giza adimena imitatzea, reproduzitzea, bai? Makinen bidez. Giza adimenaren muinean kokatuta dago hizkuntza. Orduan adimen artifizialak hasieratik eduki du giza adimena o giza hizkuntza hori ulertu, prozesatu, eraldatu, sortzeko nahi hori, ezta? Orduan,
hortaz arduratzen den adimen artifizialeko azpiarloari deitzaio NLP, edo hizkuntzaren prozesamendu naturala, bai? Azken urte hauetako adimen artifizial sortzailearen olatuak dana aldatu du, baina esango nuke hizkuntzaren prozesamenduan oinarrizko teknologiak izan diala 3 batez ere. Itzulpen automatikoa, egunerokoan aspalditik barneratuta daukaguna, ASRA edo audio eta bideoetatik testura bihurtzea, bai, transkripzioa, aipatu dezuna, Mikel, baita ere, eta 3. litzake kontrakoa, testuetatik hizketara bihurtzeko sistema, text-to-speech edo TTS, bai? 3 teknologia horiek izan dira oinarrian, urteetan horiekin lan egin dugu, eta egia da, oain dela 4 urtetik ona, LLM-ek ekarri dutela iraultza berri bat, teknologia transversal bihurtu diala, 3 hauek egiten dituztenak behaiek egin ditzakete eta beste asko ere, eta nik uste merezi dula tarte bat hartzeak, igual LLM horiek zer dian hobeto azaltzeko. Ez da nahiera? Bai, igual horretan sartu baino lehen interesgarria da ondo ulertzea zer den hizkuntza eredu bat besterik gabe, bai? Ez hizkuntza eredu handiak zer diren. Eta hizkuntza ereduak ere ez dira berriak. Hizkuntza ereduak aspalditik existitzen dira, eta are gehiago denok erabiltzen ditugu gure egunerokoan, pentsa gure teklatuan, ez, mugikorretako teklatuak idazten duzuna ala, berak esaten dizu urrengo hitza zein izan liteken, ezta? Hori da hizkuntza eredu bat finean. Hizkuntza eredu batek egiten duena da, testu multzo handi batetik ikasi testuz egiten probabilitateak zeintzuk diren, eta horrek gero balio du, testuz egitea jakin bat emanda, urrengo hitz probablena zein den hartuta, testu berriak sortzeko. Eta azken finean hori da, guk mugikorrean daukaguna, bai? Eta hori da ere, itzultzaileen atzean dagoena, eta bai, Aitzolek aipatu dituen teknologia bien guztien atzean dagoena. Hizkuntza ereduak dira. Zer gertatzen da? Duela urte batzuk, hizkuntza eredu horiek hizkuntza eredu handi egin zituztela, bai? Askoz datu gehiagorekin entrenatu zituzten, entrenatu hitza erabiltzen dugu edo ikasi, eta gainera, konputazionalki ere askoz handiagoak dira orain. Zuk mobilean daukasuna, mobilean dabil, ondo, bai? Mobileak kapazitatea du hizkuntza eredu hori erabiltzeko, ChatGPT atzean dagoen hizkuntza eredua ez da zure mobilean kabitzen, eta ez da zure portatilean kabitzen, ez da ordenagailu normal batean sartzen. Horretarako behar dira makina izugarri handiak eta potenteak, bai? Baina hori guztia handitzean, bai ikasketa testu kopururik handitzean, bai ahalmen konputazionalari handitzean, ikusi zutena izan zen, gaitasun emergente deitu zioten hori, eta hori da Aitzolek esaten zuena. Kapazak direla itzulpenak egiteko, kapazak dira transkribapenak igual hizkuntza ereduek ez. Laburpenak egiteko, elkarzitak edukitzeko, ideia jasaten laguntzeko, azkenan ChatGPT erabili duenak badaki ze kapazitate dituzten, ezta? Hori da hizkuntza eredu handi bat. Eta hizkuntza eredu handiak dira, ChatGPT, Gemini, Latxa eta aplikazioen guztien atzean dauden motorrak, esango nuke. Bai? Eta motor horiek jantzita daude gero, hainbat funtzionalitatearekin. Dela dokumentu bat eman, eta dokumentu hori irakurtzea, eta dokumentu horren gainean galderak egitea. Edo interneten bilatzea zure galderari hobeto erantzuteko, eta bar. Bai? Hor, aipatu dugu Hitzentroko eta Ixataldeko kide zarela, ikerlaria zara bertan, Latxa ere aipatu duzu, Euskal ChatGPT-a da, Latxa? Galdera horrek simplea ematen du, baina ez da. Bai eta ez. Bai bada, zentzu batean, esan dudan ez, dira bi aplikazio, eta bi aplikazio horien atzean, adimen artifizialean oinarritutako laguntzaileak dira aplikazioak, eta aplikazioen atzean badaude hizkuntza eredu handi batzuk. Zentzu horretan, bai, esan genezake, Latxa Euskal ChatGPT dela, beraria sortu dugu euskaraz, aritzeko eta euskal kultura, historia eta bar ondo tratatzeko, ez? Baina ez da, ze badaude diferentzia nahiko fundamentalak, ez teknologia mailan agian,
baina Mikelek esan duen esatzean, hor badaude autu batzuk gauzak egiterakoan, eta gauzak tratatzeko, eta, bueno, ChatGPT Ameriketako erraldoi teknologiko batek sortu du, latxa Euskal Herriko Unibertsitateko ikerketa talde bat sortu du, bai, eta gure helburuak oso desberdinak dira. Aipatu dezaket, teknologia irekia eta zientzia irekia egiteko helburua dugula, bai, gardena garela gure metodologian, eta gure helburua dela azken finean euskal hiztunei zerbitzu bat ematea. Orduan, zentzu horretan, bueno, ez da ChatGPT. Oraien eskutik hainbat tresna garatu ditu naizek, edo ari da garatzen, gero xetasunak aitzoli galdetuko dizkiogu, baina motivazioaz galdetu nahi dizut. Mikel, zergatik ari da naiz bideo hori jorratzen? Bueno, lehenik eta behin azpimarratu nahiko luke, lehen esan den horretatik, garrantzi eman nahi diogula, ez soilik zergatik ari garen garatzen, baizik eta norekin eta elkarlanean garatzen ari garela. Hau da, lehen aipatu dugun bezala, uste dugu herri hontan, bai teorian, bai praktikan sekulako aurrera urratsak egin direla, proiektu oso interesgarria garatzen ari direla, eta ezinbestean, bueno, hoien arteko sinergiak eraiki behar ditugula, eta guk, naizetik ere, hortarako apustu egin dugu, hasieratik, ez. Eta zergatik eredu propioen aldeko lanketa hori, ez. Orain aipatzen zenuen, bueno, adibidez ChatGPTek, Amerikako Estatu Batuetako erraldoi, ez, teknologikoen interesei eta logikei erantzuten diola, ez. Eta hor, adimen artifizialaz ari garenean, uste dute, bi garapen eredu irudikatu daitezkela, ez. Bat izan daiteke, adimen artifiziala ulertzea supermerkatu erraldoi bat bailitzan, nun denei erantzun berdinak emango zaizkien, nun denei zerbitzu bera emango zaien, baina jakina da denen premiak ez direla berdinak, eta ondorioz premia batzuk lehen etxiko direla beste batzun aurrean, eta beste eredu bat izan daiteke, beste garapen eredu bat, planteatzea adimen artifizialeko teknologia ezberdinen garapen bat, tokian tokiko errealidade behar premia eta nahiei egokituta, eta hoiei erantzunez. Eta guk hain zuzen ere, bigarren horren aldeko apustu egin dugu, ez? Lehen aipatzen zen, adimen artifizialaz ari garenean, askotan, abstrakzio moduko bat egiten dugu, eta badirudi dela teknologia multzo kompakto bat, baina adimen artifiziala teknologia multzo bat da, eta ondorioz aplikazio ugari barne biltzen ditu bere baitan, askotan, patroi antzeko erantzuten diotenak, baina bakoitza bere berezitasunak dituenak. Baina edozein kasutan aplikazio horietako bakoitzak, balena aipatzen genuen bezala, erantzuten dio diseinu jakin bati, autu jakin batzuei, datuak tratatzeko era jakin bat planteatzen du, alborapen batzuk planteatzen ditu ez beste batzuk, hau da ez dira neutralak, ez diseinuz ez osaerak ez dira neutralak, erantzuten diote ezinbestean, interes batzuei edo bestei, ez. Eta hor, guk uste dugu, herri bezala oso garrantzitsua dela, lehen esaten nuen horren hildotik, bai herri bezala eta baita kazetaritza proiektu bezala ere, bain zuzen, guretik, gure nahi eta beharren arabera entrenatzea, irakastea adimen artifizial hauei, eta horren baitan diseinatzea eta implementatzea tresnaiek, ez? Zergatik eta guk bi arrazoi nagusi ditugu. Alde batetik, gure ustez oso garrantzitsua da datuen gaineko burujabetza bermatzea. Askotan esaten da, 21. mendean, petroleoa izango dela, datuak izango direla petroleoa. Ikusten dugu petroleoak oraindik ere bere biziko garrantzi izaten jarraitzen duela, baina bistakoa da, datuak ere funtsezkoak direla, eta gure buruen jabe izango barin bagera, besteak beste horrek implikatzen dugu, gure datuen jabe ere izatea, eta datuen gaineko kontrol eta berme batzuk bermatzea, besteak beste baita naizeko erabiltzaile ezberdinei ere. Eta beste alde batetik, lehen aipatzen genuen bezala, garrantzitsua da gure ustez, hain zuzen, adimen artifizial hori, logika, perspektiba, eduki, marko jakin baten baitan entrenatzea, gaitzea, gure neurriko tresna bat izan dadin. Gure kasura etorrita, besteak beste, gure hildo editorialarekin bat, Euskal Herriaren markotik abiatuta, Euskararen bizi berritzaren aldeko apustu batekin, feminismoaren aldeko apustu batekin, arrazismoaren kontrako alegin batean, eta abar. Beraz, uste dugu oso garrantzitsua dela hori, eta guk hortarako apustu egiten dugu, eta uste dugu bide hortan badugula ondasun potente bat, eta da gure hemeroteka. Hor, sekulako jakintza dago pilatuta, hildo editorial konkretu baten
baitan mundu ulertzeko modu oso bat dago bertan bilduta, besteak beste euskarazko eduki andana dago bertan bilduta, eta gure ustez oso interesgarria da, hemeroteka horretatik abiatuta, perspektiba eta eduki eta jakintza kolektibo horretatik abiatuta, entrenatzea eta diseinatzea adimen artifizialako teknologia hauek, uste dugulako horrek aurrera begira ere, gure neurrira eraikitako tresnak eraikitzea ahalbidetuko digula. Proiektuen xetasunak aitzol zuri galdetuko izkizugula esan dugu, ze gainerako lankidek bezala nik ere erabiltzen ditut zuekin landu ditugun proiektuak, baina zehazki zer diren zuri galdetuko dizut, edo zuri eskatuko dizut azaltzeko, ze alde batetik, lehen Mikelek aipatu ditugun moduan, gure edukietan oinarritutako korpus egituratu bat daukagu, bestalde rack sistema bat garatu dugu ere, eta transkriptore bat ere badaukagu, baina zuk hobeto azalduko diguzu. Bale, ados, eta nolabait hirurak elkarrekin erlazionatuta daude. Eta abia puntua da korpusa. Eta korpusa da hizkuntza datuen bilduma bat. Kasu honetan, naizen testu bilduma, baina testu bilduma ez testu bilduma gordina, baizik eta testu bilduma garbitu, normalizatu eta semantikoki etiketatuta. Eta zergatik da importantea, hori petroleoa dalako, adimen artifizialeko ereduentzat, lehen esan dezun bezala. Gustatuko litzaiake azpimarratzea korpusen garrantzia, eta euskara hizkuntza txikia da, beste batzuekin konparatuz gero, eta euskaraz dauzkagun datuak asko izanagatik ere, ez dian nahikoa LLM bat edo eredu handi bat utxetik sortzeko. Latxa ez da utxetik sortu eta guk ere baukagu eredu txikiago bat kimu, baina ura ere ez da utxetik sortu. Orduan, oinarritu gea eredu irekietan, LLM irekietan, irekile izateak esan nahi du gardenak diala, neurri baten, eta hizkuntza berriak ikasteko gai diala. Orduan, guk egin deguna hori izan da, abia puntu bezala LLM bat hartu, hizkuntza ezberdinak dakizkilena, eta horri euskera irakatsi. Eta LLM hauek badukate gaitasun bat, eta da, hizkuntza bat, 2, 3, 4, 5 ikasteakoan, zeigarrena asko errazago ikasten dutela. Datu gutxiagorekin ikasten dute, orduan. Posible da, datu gutxiagorekin euskera bezalako hizkuntza txiki batek bere latxa bezalako bere eredu propio bat izatea. Noski horrek badauzka arazo batzuk ere, eta da, beste hizkuntzetatik ajeak ere jasotzen ditula. Alborapenak, edo kalko gramatikalak, zuzendu beharrekoak, eta hori nahiarak nik baino hobeto daki, baina hori zuzentzeak lan handia eskatzen du. Orduan, importantea da iturriko ur garbila izatea, eta korpusa eta naizen korpusa kasu honetan guretzako iturriko ur garbila izan da, adibidez, rack sistema inalizateko. Hainbat hizkuntzetako baliagarriak dira proiektu hauek, aipatuzu, baina euskaraz ez dakit parekorik badaukaten. Euskaraz bidea egiten nahi gea, esango nuke nahiko proiektu berritzaileak diala euskaraz, hizkuntza hundiletan ohikoagoak dira, rack sistemak, korpusak zer esanik ez, transkriptoreak, baina euskeraz eta hola domeinu zehatz, kazetaritzako domeinu zehatz baterako, baina igea bidea egiten, eta ikasten. Kasu honetan, aitzol nahi arazuek urte dezente dara mazkizue biok ere arlo honetan lanean, zer pentsatu emango zizuen, seguraski honako dilema honek, azkenean euskarak zer behar du. Nazioarteko enpresa handiek garatzen dituzten modeloetan presentzia garrantzitsua izatea, adibidez, ChatGPTek euskara ondo menderatzea, edo gure proiektu propioak sortzea. Nik esango nuke batak ez duela besteak entzen eta biak direla oso beharrezkoak, argi eta garbi.
naiz eta gure lana den euskeraz ikertzea eta hori ChatGPTek eta olakoek ondo egiten badute da eman dezakeen guk ezakagula lanik. Ez da horrela, eta gainera posten gara ikusten dugunean aurrera pausoak ematen dituztela eta ondo egiten dutela batzuek euskeraz. Batzutan hobeto, batzutan txartoago, gertatzen dena da hain zuzen ere horixe bera. Ez dakigula enpresa horiek guztiek zein agenda daukaten, eta badaukate bat, baina ez dakigu zein den. Ez dakigu zer gertatuko den datorren hilabetean edo datorren urtean, ze haiek ari dira ez dakit jendea konturatzen den, baina haiek ari dira etengabe bertsio berriak ateratzen. Eta bertsio berri bat ateratzen den bakoitzean, ikusi behar dugu euskararekin zer gertatzen den. Eta gertatu izan daia da, oso ondo egiten zuen batek, batean txarto egiten duela euskaraz. Bai? Gaur egun batzuk oso ondo egiten dute, eta uste dut euskaldun guztiok posten garela, tresna batek euskara oso ondo egiten duelako, hori garbi dago. Baina Mikelek esaten zuen, ez dira neutroak, gauza pila bat daude horatzean, eta haien eskuetan utzi behar dugu, naiz eta ikusten dugun, baina da ondo egiten dutela batzuek, nire ustez ez dugu haien eskuetan utzi behar, eta guk ere ikasi behar dugu hoiek sortzen, ikasi behar dugu horren atzean zer dagoen, guk ere gizarte moduan aukerak pixkat oinarri hobearekin egiteko ere. Eta proiektu propioak zuek esan dituzuenak guztiz beharrezkoak dira. Utzi behar ditugu gure datuak estatuko enpresa baten esku, nik esango nuke ez, denok gaudela horretan ados, ez da? Bai. Erabat ados. Euskerarentzat notizia ona da ChatGPTek euskeraz ondo egitea, o gero eta hobeto egitea, edo Claude edo Geminik edo, bai? Hori edo zeinentzat ona da, bai? Baina ezin dugu delegatu, bai? Esaten badugu, hauek gero eta hobeto egiten dute euskeraz eta bide hori ja egina dago, bai? Nahiarak esan duna, kontrola galtzen dugu, bai? Baliteke urrengo bertsiotik aurrera euskerari garrantzirik ez ematea, ez dagolako negozio eredurik behaientzat albo batera ustea eta mailak behera egitea. Horrekin batea, galera kognitibo bat ere egongo litzake, ez badegu arlo hortan ikertzen, ez pagabiltza hortan lanean, gaitasun hori ere galduko dugu, eta besteen menpeko bihurtuko. Orduan, buru jabetasuna, erabateko buru jabetasunik gaur egun tamalez ez daukagu teknologian, baina aukerak aliketak gehien gure eskutan eukitzea ezinbestekoa da. Eta adibidez, lehen azkar pasa naiz eta korpusarena bai aipatu dut, baina ez dut aipatu raga zertan dan naizeko raga eta ez dara transkriptorea zer dan, eta badia bi proiektu gaur-gaurkoz Big Tech edo enpresa erraldoiek egingo ez dituztenak, berdalako bertako datuak, berdalako espezializazio bat, eta neurrira egindako lan bat. Naizerako rak bat egin dugu, eta hori da azken baten chatbot bat, ChatGPTen erako chatbot bat, baina ChatGPTeri edozein gairi buruz galdetzen badiago, adibidez, Altsasuko auziari buruz galdetuko bageni joke, ingo luke bere memoria erraldoi horretan bilaketa ingo luke eta laburpen bat eskainiko liguke. Rak batek ez du memoria orokorrean bilaketa egiten. Rak batek bilatzen du dokumentu jakin batzutan bilatzen du. Eta gero dokumentu horien gaineko erantzuna ematen du. Eta zergatik da importantea, guk nahi degulako chatbot bat naizeko hemerotekan oinarrituko dena. Hau da, ez duna memoria orokorrera salto egingo erantzuna bertan topatzen ez badu. Sistema orokorren arazoetako bat da, lokalean topatzen ez badute erantzuna, erantzun hori asmatzeko joera daukatela. Eta era hontako rak sistemek domeinua oso ondo markatuta eukitzen dute, eta Altsasuko auziari buruz galdetuzkeo,
ziurtatzen dute naizeko hemerotekan bilaketa egin eta hartan oinarritutako erantzuna sortuko dutela. Eta, bueno, guretzako izan da proiektu berritzaile bat, eta, bueno, nik usten dut gerota edabide gehiagoa ideala erauntako sistemekin probak egiten, konsumitzailean ohiturak ere aldatzen dijoa zelako. Bai? Eta gerota ohituago gaudelako, galdera erantzun erako elkarrizketak eukitzen, edabideekin ere. Bai? Kaso, ñabardura txiki bat, lehen burujabetzaz eta aritu gara, eta kaso nire azalpena entzun duen baten pentsa dezake guk hemen uniberso paralelo bat ere ikidegura nahi zen, eta guk geuke goitibera diseinatutako eredu batzuen baitan ari garela, beti ere ulertu behar dugu hori zerumuga modura, eta bueno, argitzearren, nahi zen baitan ere, azken batean apustua hori da, proiektu zehatz horiek garatzen ari gara, baina ezinbestean gailu eta teknologia ezberdinak baliatu behar izaten ditugula, gure jardun hori egin behar izateko. Baina beti ere zerumuga hori izanik, baina badazpada argitzearren. Gehiagizko espektatibak ere zertzearren. Bide batez, Aitzol, galdetuko dizut ere 3. proiektuari buruz, transkriptorei buruz. Ados, transkripzio sistemaren proiektua da, naiz irratiko edukientzako azpitituluak sortzeko sistema. Hori bezain simplea da, bai? Eta zertako behar irratiko edukiek zertako behar dituzte azpitituluak? Gauza askotarako esango dugu. Gauza askotarako esango dugu, baina adibidez, gaurko saio hau sistemak automatikoki transkribatuko balu, gero oso erraza litzake nahiararen hitzartze guztiak bilatzea. Eta hoiek bakarrik. Bai, Aitzolenak ez zaizki gustatu, eta nahi ditut nahiaren hitzartzeak edo jakitea Mikelek zer esan duen gai honen inguruan edo bestearen inguruan. Bai? Hau da, edukiaren gaineko bilaketa inal izango genuke, irisgarritasunean ere pauso bat emango genuke, bai, entzumen arazoak dauzkanak irakurri ahal izango luke edukia, eta, bueno, eta korpus bat sortzen egongo ginake, bai, naizeko audio produkzio guztia testura pasa, eta gero eraberean testu hori baliatu ahal izango genuke RAG sistema elikatzeko, eta bilaketa zehatzagoak egiteko, eta abar. Horregatik esan eta zeran, 3 proiektuak alkarrekin lotuta daudela. Hasieran aipatu dugu, etengabeko garapenean biziren tresnak direla eremu digitalekoak. Ez dakit, lasterketa horietan egotea posible da? Ez da horri erantzuta ere erraza. Hainbat ikuspuntutatik lakioki gaiari, batetik lasterketa erraldoi teknologiko horien kontra. Ez, argi eta garbi, ez dakagu errez. Hor daukaten influentzia, dirua, baliabideak gurekin konparatuta, hori planteatzea ere ez da zentzuzkoa, eta ez da guretzako bakarrik ez garela gai. Ez da pertsonen gaitasunen faltagatik, bai, baliabide kontua da, eta dino dana ez gara gu Euskadi mailan, eske Europa mailan ez dago inor, mundu mailan ez dago inor haien kontra lasterketa egiten. Txinan badaude enpresa batzuk, Europan dago Mistral deitzen den enpresa, baina punto. Beste inor ez dago lasterketa horretan. Lasterketa hori 4 pavos dira, eta ez da espero beste inor egotea hor. Badago beste lasterketa deituko niokeen, baina badago beste ikusteko beste puntu bada, eta Euskara bezalako hizkuntza gutxitu baten lasterketa horretan, bai ari gara lasterketa horretan. Eta are gehiago, Euskadi erreferentea da lasterketa horretan. Esan dugu agian ez bakarrik, baina parte handi batean lehendik egin den lanketa batengatik, hemeroteka horrengatik, hau da, eduki eta baliabide libre zaleak izan galerako urte askotan baliabide asko izan ditugu, orain egin ditugun lan horiek guztiak oso ondo egin izateko. Eta referente gara Europa mailan eta kanpoan ere Euskara bezalako hizkuntza gutxi duen artean. Duela gutxi ez dakitago esaten dezakedan, baina duela gutxi Islandiako delegazioa etorri zen ikustera nola egiten dugun lan, Irlandan ere asko galdetu izan digute, Alemanian hizkuntza gutxitu asko daude, eta hor ere
asko ezagutzen dute egiten duguna, egia esan. Bai, eta nik ere bide berdinetik joko nuke. Osea, gure lasterketa, zera baten behintzat, herrikrosa zen. Bai? Eta herrikros hortan, kalitatezko lana, neurrira egindakoa, euskerak zentralidadea izango duna, euskera hizkuntza bezala, kulturak, bai, hurbiltasun hortatik lan izan dugu, baina egia da, azkenean euskerarentzat egiten dugun horrek beste pareko hizkuntza txikientzat ere balio dula, bai, eta gu gaur egun eskaintzen ditugun soluzio guztiak ze hizkuntzatan eskaintzen ditugu, ezin, ingelesa eta frantsesa eta gaztelera, noski, inguruan dauzkagune hizkuntza handiak, baina ero katalana, galegoa, eta noski gurea euskera, oksitanirarekin ere desente lan egiten dugu, eta ikusten dugu, ikertuta garatutako teknologia hori, bai, datu gutxirekin, bai, nola egin eredu hauek eta nola egokitu, balio dula ez euskerantzat bakarrik, baizik eta pareko antzeko ezaugarria euskaten beste hizkuntzentzat. Orduan, lasterketan bagabiltza gu ere, bai, baina ez lasterketa berdinean. Lehen aipatu zue itzulpen gitza, egia da erraminta digitaletan itzulpen automatikoak integratuta datozela geroz eta gehiago, eta maiz bazterreko dugu azpiko ohartxoa ez badugu begiratzen, ez gara konturatzen testu hori berez zein hizkuntzatan dagoen, ez dakit hau nagusitzen ari den kontu bat den. Irakasle batek aurreko baten esatezean bere ikasleentzat webgune bat ze hizkuntzatan dagon irrelevantea dela. Etengabe ematen diotela Chrome erabiltzen dute eta translate, eta dana gazteleraz irakurtzen dutela. Euskarazko Wikipedia ere itzuli eta gazteleraz irakurtzen dutela. Beraz, bai, hizkuntza gero eta gehiago interfaze huts bihurtzen ari dira edo bihurtzeko arriskua daukagu. Eta hor sartzen da, sarreran Mikelek esan duna, ez da, teknologia ez da berez neutroa, eta teknologiak norabide baten eragin dezake, eta gure esku dago teknologia horien diseinuan ere, beste irizpide batzuk kontutan eukitzea, eta sortze hizkuntzari beste leku bat ematea, edo hori indartzea, bai? Eta ez sustatzea horrelakoak bestela. Irakurriko ditugu notiziak, baina ez dugu jakingo abiapuntuko hizkuntza zein zan, ez tartean ze salto eman ditun, bakarrik konsumituko dugu geure hizkuntzan. Bada, batzutan aurrera pausu bat, baina euska atzean arriskuak ere. Nahiara zure kasuan? Esan behar dut, ez ditute sare sozialak asko erabiltzen, egia esan, eta orduan, batzutan bai, harritu egiten naiz gauza horiek ikusten ditudanean, adibidez, ez dakit Googleeko iritzietan eta automatikoki ditzulten dizkit, eta amurru handia ematen dit, nik nahiago dut, ulertzen baut jatorrizko hizkuntza hori kontsumiten saiatzen naiz. Eta ematen dit nahiko inusentea naizela, ze asko harritu nago esan duzunak Aitzol. Ikasleak ari direla dana gaztelera itzultzen. Ez dakit, igual gero zeruak hortik selektibidadean, ez dakit, hortik datozen edo. Etorri litezke, baina buelta bat ematearen adibidez, Goienarentzat iaz egin gendun garapen bat, eta bertako azpititulazio sisteman 2 hizkuntza berri txertatu genitun, mandarina eta arabiera. Berez, ez daukate presentzia hundirik, baina hor dago eta da komunitate horiei keinu bat, bai? Gure edabideak euskeraz sortzen du, bai, euskeraz funtzionatzen du, baina, zuretzat ere eskuragarri egon daitezke, bai, eta azpitituluen bidez, pixkat, bertako berri jasotzeko. Orduan, da
diseinu hortan, bai, eta teknologiaren zertarako hortan eragitea, pixkat eta argi eukitzea. Informazioaren irisgarritasuna handitzeko erabiltzen den enean, nik uste positiboa dela eta horretarako egiten da. Baina hasierako kontura itzultzen gara, ez? Zein nola erabiltzen dugun hau eta argi dago txarrerako ere erabil daitekela eta nagia izateko agian ez dakit. Baina sartuko naiz. Ez, baina hor, itzulpen gintzak ere, itzulpen gintzarako joera hori orokortzeak, kaso, aukera eta mehatxu batzuk ekarri itzazkela, ez? Mehatxua, bistakoa da, bazuek aipatzen zenuten hori. Nik horri ikusten dut, eta hau akaso ez naizen izenean, baizik eta neretik. Itzultzen dugunean, uste dut hor, itzulpen oro premisa batetik abiatzen da. Hizkuntza batean dagoena, beste hizkuntza batera ere eraman daitekela. Baina uste dut hain zuten ere, itzulpen lanak egiten hasten garenean jabetzen garela, hizkuntza batean dagoena ezin degula beste hizkuntza batera eraman hitzez hitz. Hau da, hizkuntza bakoitza bere ñabardura dituela, sangabe doazen hitz jokoak, lerro artean implizituki jasotzen diren zenbait ideia, aberria eta patriak ez du konnotazio bera, eta beraz, uste dut, mehatxu hori izan dezakela itzulpengintzaren orokortzeak, baina ondo egiten asmatuko bagenu, akaso, biztarazi dezakela, hizkuntza bakoitzaren, nolabait, originaltasun, bere gaintasun, eta espezifikotasuna ere, eta akaso baliatu daitekela hori, zuten frogatzeko, zuken nahiara aipatzen zenuen ez, eta hori Twitterren ere gertatzen da ez, orain dena askotan euskaraz jasotzen duzu, baina jabetzen zara, itzulpenak alamuduzkoak izaten dira, eta hau da, aukera batzuk ireki ditzazke horrek, euskara beste esparru batzutara heltzeko, eta era berean akaso optimista egin naiz, baina hizkuntza politika integral baten baitan beti ere, akaso goze hori piztu dezake jabetzen garelako, itzulpen honek ez dit euneko-eunean hizkuntza horretara eta hizkuntza horren bitartez testu horretan esaten den horretara heltzeko biderik irekitzen. Beraz, uste dut hor, akaso, itzulpengintza orokortzeak hor askotan planteatzen da. Orduan jendea zertarako ikasiko du, zergatik ikasiko du euskara. Akaso hizkuntza politika integral baten baitan beti ere, horrek sortu dezakela goze hori, edo gu behintzat goze hori sortzen ahalegindu beharko ginatekela. Ez dakit, bilakara ikusita, ez dakit zuen iritzia zein izango den, baina ematen du laister ez duela inportako jatorrizko albistea ze hizkuntzatan dagoen idatzita, ez? Ematen dut dena itzulita ikusiko dugula. Bai, hori da, lehen eman nahi nuen ideia, ez da, hizkuntzak interfaze huts bihurtuko dira, eta, ez dakigu jatorrian ze hizkuntzatan sortu dan, guk jasoko dugu, guk aukeratutako hizkuntzan, bai. Horrek badauzka bere alde honak, euskaraz sortutakoa, kanpora zabaltzeko aukera berriak ematen dira, eta hori ere balioetxi beharko genuke, eta, bauzkan neurtu beharrekoak ere. Eta nik usten dut, kasetaritza krisian dago, ezautzen dudanetik, segurazki, baina orain kasetaritzak adimen artifizialarekin, asko dauka jokoan, eta nik uste dut ez kasetaritzak bakarrik, baina kasetaritzak eta kasetariek erabaki behar dute, non bai eta non ez, eta zertarako, eta titular bat egiten utziko diogu adimen artifizialari, edo titular bat sortzeak ikaragarrizko garrantzia dauka, eta igual itzulpen batek harrapatuko ez duen hitz joko beresi hori gehituko diogu eta hori guk egingo dugu, hori, pentsatu behar dugu adimen artifiziala baina, zertarako eta ze lekutan, eta garbi dago transkripzio sistemek kasetariei kriston lana kentzen dietela, elkarrizketa elkarrizketa luze horiek transkribatzen, lan astuna esan nahi nun, datuak zailkatu eta antolatzeko ere kriston tresna dira, baina gero,
bueno, sorkuntza prozesuan noraino sartu edo ez, hor erabaki beharko dugu, eta baita ere notizia horiek jatorrizko hizkuntzan bakarrik eman, edo kanpoko publikoari begira nahi degun, bai, itzulpen automatikoa erabilita, beste hizkuntzatan ere eskaini. Hemen inguruko zenbait hedabidek dagoeneko egiten duten bezala. Idatzizkoa zari gara, baina ez dakit ikusentzunezko edukietan ere gauza bera gertatuko denala, ez? Bai, ezinbestean. Bai, testua da akaso errexena, baina, bueno, ikusentzunezkoetan ere bai, ikusentzunezkoetan dagoeneko ikusten dira bikoiztutako bideoak, bai, jatorrizko aktoren ahotsak klonatu eta erreproduzitu ez ezik, Espainien mugimendua ere hizkuntza horretara egokituz. Hau da, ikusten duzu, ostras, hau benetakoa da, edo bikoizketa bat da, bai. Niri hau gertatu zait, ikusi jendea euskaraz hitz egiten, eta esan, ostras, honik euskaraz daki, eta gero beran ikusi klonatutako zerbait dela. Bai. Guk baukagu, Elujarrek badauka bikoizketa plataforma bat, aditu da transkripzio eta bikoizketa plataforma bihurtu gendune iaz, eta erabiltzen dugu. Erabiltzen dugu testuinguru mugatutan, bai? Teknopolis telebista programak erabiltzen du zenbait notizia bikoizteko, bai? Baina garbi eukita, notizio horiek esan beruten nahiko lauak, bai, inoiz ez elkarrizketa bat, nun txinpartatxua izan daiteken, eta elkarrizketatuak, bai, bere ahotsa ukan, da bar, izan daiteke egokia hortik aterata, ikastaro bat bikoizteko, bai, ikastaro bat, nun informazioa dan helburua, informazioaren trasbasea dan helburua, bueno, bikoiztu ezakezu eta zure hizkuntzan jaso. Hortik aurrera, ja... Ez da nire arloa, baina zerbait gehitzearen teknologia hori pixkat, esango nuke, pixkat atzerago dagoela, edo ez dagoela hain garatuta, edo momentu honetan ez dagoela produkzioan hain argita garbi jartzeko moduan, baditu hainbat oztopo hori garatzerakoan. Batetik pertsonen ahotsa, tonteria bat eman dezake, baina pertsonen ahotsa datu pertsonala bada. Testua ez, zuek idazten dituzuen berriak publikatzean, hori enpresarena da, edo Davidearena da, baina ez da zuena, testu hori ez da datu pertsonal bat zentzu horretan esan nahi dute. Ahotsa berriz, esatari baten ahotsa, bai bada datu pertsonal bat, ahotsa hori ez da Davidearena zurea da. Eta orduan behar diren datu hori guztiak lortzeko zailagoa da, batetik. Eta bestetik, konputazionalki ere gehiago kostatzen da, pisutsuagoak dira. Orduan pixkat gehiago kostatzen da hori dena garatzea. Eta gero segurazki bakoitzak, eta bide bakoitzak edo enpresa bakoitzak nahiko du bere marka jarri eta bere ahotsa desberdina jarri edo norbaiten ahotsa klonatu eta hor behar da pertsona horren baimena, bai? Eta hori, orduan baude pixkat testu hutzean lan egiten dugunean ez dauzkagun beste oztopo batzuk. Orduan horrek ez du esan nahi, ez garela horretara helduko eta horretan eman ditu aitzolek adibide batzuk, baina beti pixkat geldoago edo, helduko dela pentsatzen dut. Itzulpengintzaren orokortze bat aipatzen gabiltza eta ematen du gertatzen ari dela eta gainera jarraituko duela, baina ez dakit nola egin dezakegun hau guztia euskararen mesederako izan dadin. Nik hiru gomendio, hiru pausu, bai? Bat, euskararen mesedetarako izan dadin, behar ditugu datu gehiago euskaraz. Baina iturri garbiko datuak, bai? Behar dugu tresnak, euskararentzako tresnak sortzea, baina abia puntutik bertatik. Eta ez askotan gertatzen den bezala garapen bat egin, chatbot bat, dana alako bat, eta bukaeran esan, bueno, toain hau
itzuli egingo dugu euskeraz ere funtzionatu dezan, bai? Ez, abia puntutik bertatik, bai? Euskeraz. Eta hirugarrena eta oso importantea baita ere, erabilera sustatu. Tresnauen erabilera sustatu. Eduki bauzkagu tresna asko, euskeraz lan egiteko, bai? Baina horietako asko eta asko ez ditugu ezagutzen, bai? Eta egunerokoak eramaten gaitu betiko tresna ezagun horiek, bai? Erabiltzea, bai? Orduan, erabilera sustatzea ere oso importantea. Nik hiru gomendio horiek. Nik esango nuke hasteko hau dena jada badela euskararen mesedetarako. Bai? Ze euskaraz badago tresna horietan jendeak erabiltzen jarraituko du, baino gazteleraz. Edo ingelesez edo dena delakoa. Orduan, egin den guztia jada bada euskararen mesederako. Itzulpenaren kasuan horretaz asko hitz egin dugu eta ikusi dugu nola badauden erabilpen batzuk ez direnak euskararen mesederako, baina nik baditut beste asko nire bizitza pertsonalean ere badirenak, ez? Lantalde askotan lantaldeko mundu guztia ez da euskalduna. Eta teknologia hau euki baino lehen zer egiten zen? Lantalde osoa behartu gazteleraz lan egitera, mezu guztiak gazteleraz, email guztiak gazteleraz. Gaur egun oso horreza da lantaldeko gehiengoak euskaldunak badira, naturaltasun osoz euskaraz itatzi, euskaraz lan egin, euskaraz mintzatu elkarrekin, eta laguntza behar duenak baditu tresna batzuk, emailak itzultzeko, dena delakoa, ez? Gero, euskara ikasteko tresna gisa ere oso tresna potenteak landu daitezke adimen artifizialean oinarrituta, eta horretan ere bagabiltza denok garapenean. Eta nik uste horrek, euskara ikasteko bide berriak zabaltzea hori argitagarbi euskararen mesederako da, bai? Eskatzen duena da jendearen gandik konpromisoa modu erresponsable batean erabiltzeko hau guztiak, bai? Zenik ikusi dudan erabilera kaltegarriena edo ez da izan euskera ez dakitenen gandik edo euskera ikasi nahi ez duten gandik, baizik eta euskera eta gaztelera jakinda, errezagoa delako, itzulpena egin eta fuera ezer egin gabe, adibidez. Hori kaltegarria da euskerarentzako kaleratzea testu batzuk itzulita automatikoki eta zituzunak errepasatu. Ze hor, iturri garbi horiek zikintzen dira, adibidez. Eta gainera, ez delako zilegi, tal cual akatsak dituen testu bat publikatzea, ez? Eta bestetik, Mikelek aipatu du lehen gauza bat, eta oso kurioso egiten zait, jendeak galdetzen duenean, baina hau dena existitzen bada, zertarako ikasi euskera, ez? Eta beti harritzen dago galdera horrek, beti harritu zen dago hasieratik. Agian, simplistegia da nire ikuspegia, baina etxean ikasi duenak euskara jarraituko du, pentsatzen dut, euskera. Teknologiak ez du eraginik izango alor horretan, pentsatzen dut. Euskara ikasi duenak behartuta sentitu delako naiz eta zuen euskara ikasi nahi, behar horiek existitzen jarraituko dute, bai? Administrazioan lan egiteko momentuz jarraituko dute eskatzen euskara, edo selektibidean jarraituko da euskara eskatzen, eta bar. Eta hor, teknologiak ere ez du, behar horretan esan nahi du teknologiak ez du eraginik. Eta azkenengo kolektiboa da, euskara ikasi nahi esan duenak, eta autu hori egin duenak, dela saletasunagatik, militantziagatik, kuriosidadeagatik, dena delakoagatik, eta autu hori egin duenak jarraituko du. Horrelako jendea zizitzen jarraituko du, naiz eta teknologia hau zizitzen den. Uste dut, Orduan, hor nire aletxoa, ez dakit. Mikel, zurekin amaituko dut gaurko mai ingurua, baina, aitzol nahiara, zerbait kitu nahi baduzue, lasai egin. Jauzi teknologiko honek garata naizen proiektu periodistikoei zuzenean eragiten diela esan genezake? Bai, zalantza, izpirik gabe. Eta, uste dute, gako oso potenteak mai gaineratu dituzuela, eta orain aipatzen zenuten bide hortatik, gure alegina da, izuzen ere, naizetik ere, gure ekarpen aletxoa egitea, hor dauden potentzial horiek danak
martxan jartzeko eta hor gure ekarpena egin ahal izateko, ez. Eta hor, aipatuko ditut, ja Aitzolek deskribatu ditu garatzen ari garen tresna ezberdinak, eta nik saiatuko naizena da, tresna horien bitartez, motivazioak aipatu ditut, orain tresna horien bitartez, ze ekarpen egin nahi degun, bai euskararen bizi berritzari dagokionean, baita kazetaritza kritikoari dagokionean ere. Alde batetik transkribatzailea ari gara gartzen, lehen azaldu dugun bezala, eta honen bitartez ze inpaktu lortu nahi dugu eta ze ekarpen egin nahi dugu. Alde batetik kazetaritzaari dagokionean, eta lehen aipatu da, balio du lan astun eta errepikakor asko, adimen artifizialak egin ditzan. Eta horrek zer ematen digu, denbora, bain zuzen ere kazetaritza lanaren funtsa diren ikerketa, tokian tokiko historioen bilaketa, sormen lana, jasotako informazio hori dana galbaetu eta horren bueltako ikuspegi bat eskaintzeko, lan hori dana egiteko, eta adimen artifiziala sekula egin ezingo duen hori dana egiteko denbora irabazteak harriko dugu. Eta uste dugu, bain zuzen ere, transkribatzailearen bitartez, naizeko kazetariok, ekarpen eta kazetaritza lan hobea egiteko aukera izan dezakegula, baldin eta ondoren denbora hori behar bezala probesten barin badego noski. Beste alde batetik, korpusaren garrantzia aipatu dalen, eta adibidez, gaur egun ari gara irratiko edukien azpitituluak, irratiko edukia azpititula jartzen. Horrek ze ekarpen egiten du. Alde batetik, balio du eduki hoiek, hau da, euskarazko uniberso hori aberasteko eta eduki hoiek hobeto posizionatzeko. Gu kontuan izan behar dugu, adimen artifizialak askotan adimen testuala dela. Hau da, irakurri egiten du, baina entzun ez du egiten nidaki dela, ez horren beste behintzat, eta ez orokortuta dauden tresnek. Hain zuzen ere, azpitituluen bitartez, sortzen dugun ikusentzunezko eduki hori dena, nolabait korpus tekstual ere bilakatuko dugu, eta horren bitartez lortuko dugu, lehen aipatzen ziren datu horiek mahai gainean jartzea, eta horiek uniberso erraldoi horretan hobeto kokatzea. Beste alde batetik, horren bitartez, inpaktua biderkatu egin dezakegu, jakin badakigulako, denontzat ere, erraztaile izan ohi dela azpitituloak irakurtzea, bideo bat ikusterako garaian esaterako, eta uste dugu horrek, euskara gaitasunean ere hobetzeko aukerak eskaini ditzazkela, orain aipatzen zen bideo horretatik. Denoi gertatzen zaigu. Ingelesezko serie bat ikusten ari gara, eta gure gaitasunen arabera, batzuk izango dute gaitasuna, inongo azpititulo hori gabe, goiti bera ulertzeko. Baina gaitasun kamuts xamarra degunok edo kamutsagoa degunok zer egiten dugu? Azpititula jarri. Eta azpitituluen bitartez lortzen dugu, pixkanaka, pelikula horretako nondik norakoak ondo ulertzea, eta gaur edo bihar akaso azpititulo hori gabe pelikula hori ikusi ahal izatea. Eta uste dugu, hain zuzen ere, lehen nahiarak aipatzen zuen horren bidetik, azpititulo horien bitartez eta alako tresnen bitartez, lagun diezaiokegula naizeko irakurlegoari, bere euskara gaitasuna hobetzen. Eta goze hori, lehen aipatzen genuen, goze hori pixkanaka pizten. Beste alde batetik, itzultzailea garatzen ari gara, eta hau da, adimen artifizialaren proiektu izarretako bat esango dugu, oro har, eta gure kasuan ere, bere biziko inpaktua du. Eta horrek, zertarako aukera eskaintzen digu. Alde batetik, orain esaten ari ginen hildotik, euskarazko eskaintza hori aberasteko, eta euskarazko eduki gehiago sortzeko edo itzultzeko, eta uste dugu hor, sekulako potentziala dagoela, ondo egin behar da, lehen aipatzen zen hildo horretatik, oso garrantzitsua da behar bezala errebisatzea, behar bezala jasotzea hor dauden ñabardura esangabekoak eta beste, eta hori edanak, Aitzolek ere aipatzen zuen, ez? Titularra ze utziko dugu bere esku, titularrak bete-betean erantzuten dio hildo editorial jakin bati. Eta ondorioz uste dugu oso garrantzitsua dela, besteak beste gure hildo editorialaren baitan ere egitea lan hori ez. Askotan bate pentsa dezake itzulpen lan hori dela, horrek euskara bera kamustu dezakela edo horren aldaera pobreago bat izan daitekela, eta honen arira aurrekoan jakinek antolatu ditu jardunaldi batzuk, tartean zuek ere izan zarete, eta hor Danele Sarri Ugarte eta Garazi Arrula itzultzaileek parte hartu zuten mahainguru batean, eta bertan aipatzen zuten askotan itzulpenaren bitartez
euskara adierazkor eta sortzaileago bat garatu behar izan dutela. Zergatik? Bueno, bazu jasotzen duzu testu bat, askotan ez dakizu nola itzuli, eta alabeharrez, formulak asmatu behar izaten duzu, eta askotan ez dezu, lehen kolpean behintzat ez duzu itzultzen ari zaren neurrian, maileguetara jotzen edo kopia merke bat egiten. Alegintzen zara, era adierazkor eta sortzaile batean, bestelako formula bilatzen. Beraz, itzulpen horren bitartez ere, uste dugu, euskara adierazkor horretan ere ekarpen bat egin daitekela, esan dugun bezala, beti ere ondo egiten balin bada eta irizpide jakin batzuei erantzunez. Beste alde batetik, itzultzaileak aukera eman diezaguke bestelako komunidadeetara ere heltzeko, kontuan izan behar dugu, Euskal Herria jatorri, kultur eta hizkuntza aniztasunari dagokionean sekula baino askotarikoagoa dela, okerrez banago 120 hizkuntza daude gaur-gaurkoz Euskal Herrian, Euskal Herritarren artean 120 hizkuntza hitz egiten dira, eta uste dugu euskararen bizi berritzerako besteak beste funtsezkoa dela euskaraz gertatzen den hori, euskara ulertze ez duten komunitate ezberdinengana ere, transmititzea eta pixkanaka zubi horiek eraikitzea. Eta lehen aipatu da adibide bat, esate baterako mandarinera eta arabierara itzultzeko aukera. Guk hori ez dugu zehaztu, hori ere uste dugulako ondo egin behar dela, eta ez dela era ezaxola batean egin behar, baina uste dugu horretarako ere aukerak ireki ditzakela eta gaineraz bide oso interesgarriak jorratu daitezkela. RAG sistema aipatu dugu, chatbot berezitu hori edo. Honek ere uste dugu ekarpen bat egin dezakela kazetaritza lan kritiko eta sakon bat egite aldera. Zergatik? Askotan esaten da, gizartean asko dakigula, Marina Garcesek askotan esaten du, asko dakigu, baina ez dugu ezer ulertzen. Sekulako informazio pila daukagu, baina informazio hori dana jasotzen dugu era desordenatu batean, eta hori da desordenatuta dagoen ganbara bat bezala. Eta horrek sortzen digu agobio bat, estres bat, eta ezer ulertzen ez dugunaren sentipen itogarri bat, ez. Eta hor, kazetaritza lanaren, nire ustez, ekarpen nagusitako bat zer da, bain zuzen ere, informazio hori dana, era antolatu eta egituratu batean eskaintzea. Bakoitzak bere egitura emango dio, bere mundu ikuskera eta hildo editoriala jarriko du mahai gainean, ezinbestean, baina nolabait hor badago ekarpen bat, eta da, informazio, nahasmaz horren baitan, hierarkia batzuk jartzea, titular batzuk eta ez beste batzuk, kontzeptu batzuk, ulertzeko aukera emango dutenak zer gertatzen ari den, eta horren baitan norberak bere iritzi kritikoa garatzeko oinarri edo orube bat eskainiko diona. Uste eta inzun ere, RAG sistemak horretarako aukera eman dieza aukera. Zergatik, kazetaritza lanean ari garen hoi, emango digulako aukera, geure kasuan, esate baterako, naizen baitan, dagoen genealogia hori dena, hemeroteka hori dena, behar bezala lantzeko, eta horren baitan, marko hori, edo mundu ikuskera hori, eta hildo editorial hori, era koherente eta sakon batean garatzeko, etengabez utxetik hasi beharrean. Eta azkenik, korpusa, lehen aipatzen zen, korpusa funtsezkoa dela, eta guk hemerotekarekin, jada sekulako lana egin da, eta hor sekulako ondarea daukagu, baina ez da ondare hil bat, ondare bizi bat da, eta gure asmo da, etengabe korpus hori elikatzen eta zabaltzen joatea, ezinbesteko delako, beste adimen artifizialak entrenatzeko. Kontua zer da, lehen aipatu dugu, adimen artifiziala funtsean da adimen kolektiboa. Da, giza adimena artifizialki kudeatuta. Kontua da, ze eduki, ze oinarri, ze giza adimen eta ezagutzen baitan entrenatzen den adimen artifizial hori, horren arabera emaitza ezberdina izango delako. Eta gure ustez, hain zuzen, korpus hori aberasten jarraitzen dugun neurrian, geroz eta oinarri zabalago bat izango dugu, adimen artifizial hori, lehen aipatzen genuen buru jabetzaren zerumuga horretarantz, gure nahi behar premia kolektiboen zerbitzura diseinatu, garatu eta implementatu dezagun. Eta uste dugu, euskararen aukera eta mehatxua kontuan izanik, potentzial hori baliatu behar degula, mehatxoi aurre egin eta aukera hori edanak azken burunaino probesteko. Zortziak eta lau diren honetan, hemen amaituko dugu gaurko mahai ingurua. Uste dut oso gauza interesgarriak atera direla, azkenean badakigu adimen artifiziala geratzeko etorri dela, eta baita jarraituko duela hemendik aurrera ere, eta uste dut hemen autera diren hausnarketak ere, balio digutela gertatzen ari den guzti hau ulertzen. Beraz, mila esker, Aitzo Olastigarraga, Enaiara Perez eta Mikel Urdangarin gaurkoan hemen egoteagatik, eta baita entzun ikusi eta ona gerturatu zaretenei ere. Eskerrik
asko. Mila esker. Proiektu hau Europar Batasunak finantzatzen du Next Generation EU programaren bidez berreskuratze, eraldaketa eta erresilientzia planaren barruan.